Bai, argazkia unai. Euskete iruditu zait, bueno, zoragarria, iruditu zait ideia. Hirurogei urteak atzean utzi ditugunok, izugarri disfrutatzen ari gera gure haurtzaroko esperientzia guzti horiekin. Niretzat oso erakargarria izan da. Jende asko ezagutzen dut, gogorapen asko ekarri dizkit, guk nola ezagutu genuen andoain, andoaingo denda eta leku asko, eta nahiz eta dendenak emakume guzti horiek ez dituten ezagutzen, asko bai. Taberna, baino sukalde hau zehon hemen, barrun, eta haue dia, hiru aizpazian, eta hau laguntza jutezan Andria, justu abizuen berdinekoa, baina etxan familikoa. Beraiezian Enkarna, Pakita eta Sagrario.